bestakit hau ariketa dan, baina, bueno, honen modukoa dela, komentatu duzuenean, ariketa honetan, ariketa sisteman, ekuazio batean, hiru ezagunak agertzen zirela, eta beste bietan, baten x eta y, eta bestean x eta z, bueno, 11garren A, horren itxurakoa denez, bueno, lehenengo, ekuaziotik ataratzen dugu matrizea, bale? Oda, sistemaren matrizea. Gogoratu hauze, deitzen dela matrizea zabaldua. Bi matrizea agertzen direlako bata koefiziente matrizea eta beste bat osorik. Bale? Tolanik, osorik eta hau koefiziente matrizea. Bueno. Zer egin behar dugu orain? Bueno, begiratuta zenbat zero ditugun, erabaki behar dugu nungo zutabetan, amen edo amen, nolengo ditugun zeroak. Komenigarria da aprobetzatzea dauden zeroak, baina ez da tesetan egin behar derrigor. Printzipioz, erabaki behar dugu non egin eta zeinekin egin zero besteetan. Printzipioz, zutabenetan daukagu 0 bat daukagunez, engo dugu 0 bat, minus biaren lekuan, bateaz. Horretarako, bigarren ekuazioari gehituko diogu bi aldiz lehenengoa. Eta hirugarren aparkatu. Eta beste biak bardin geratzen dira. Hiru, tamen, bat. Orrun geratuko da. 2, 5, 0, 16, azkena bat, 0, bat, lau, eta tartean, da, bigarrenari kendu, gehitu, bi aldiz hirugarren, hau da, bat, gehi bi bider bat, hiru, gehi 0 bider nahi duguna, hiru, minus bi, gehi bi, 0, eta minus bi, gehi sortzi, lau bider bi, sortzi, minus bi, gehi sortzi, 6. Horren daukagu, ekuazio baten, eta bi hauetan ditugu bakarrik x eta y. Horrein, zer egin behar dugu? Hauen artean, saiatu desagertarazten ez ezagun bat. Bale? Zer gertatzen da? Bi, hiru, bost, hiru, ez direla ez bata ez bestia multiploak, hau da, ez da bat ere simple egitea zeroak olako kombinaketa batean. Gogoratu, hemen, laburtzen metodoa, ekosistemeteko laburtzen metodoa, azken finean da gauzen murrizketa bat, hau da, gauz da laburtzen metodoaren zabalkuntza bat, edo horren, betera izango dela egin, bigarren hiru aldiz, lehenengoa bider hiru, horrerik kendu, bi aldiz hirugarrena. Bale? Edo, hiru aldiz, lehenengoa ken bost aldiz bigarrena. Bi dagoen lekuan, edo bost dagoen lekuan, 0 agertzeko. Bale? Beste aukera bat? Bueno, lortu beharrean lehenengo pausuan 0 bat, saiatzea lortzen, bat. Adibidez, nik izan badut, bigarrenari kendu lehenengoa, lehenengo hiruaren lekuan agertuko da bat. Bale? Hau da, beti ez da jo behar 0ak ataratzera. Igual, lehenengo puntu baten ataratzen dugu bat, eta gero bat horrekin 0ak lortuko ditugu beste leku baten. Bale? Bi aukera dituzu. Lehenengo bider hiru. Hiru aldiz bat. Ken bi aldiz ebi, hori lehenengo lerroan kokatzea,
bi bider iru, ken iru bider bi, 0 geratuko da. Amen. Vale? Hori da laburtzen metodan egiten zana. Bai? Joan azkentzen hauek. Edo beste aukera da, baden idun, hau da. Zeroak egin beharrean, hemen bat lortu, honekin, kenketa eginez. Vale? Beste aukera bat, ikusten duzunez, aukera, bide asko agertzen dira. Beste aukera bat izango zen, konturatzen bagara, bigarren ekuazioan, danak direla, hiruaren multiploak, hirugarren ekuazioa zati hiru egin. Vale? Bigarren ekuazioa parkatu. Zati hiru egiten badugu, zer geratzen da? Ba, geratzen dira. 2, 5, 0, 16, 1, 0, 2, eta 1, 0, 1, 4. Vale? Orain, bai bat honekin, edo bai bat honekin, aldugu lurtu beste bat, beste 0 bat, edo bostanean lekuan, edo biaren lekuan. Vale? Berdin dio. Zein edizein. Vale? Baina dugu adibidez. Honekin, 0 bat hemen. Zuka dutena proba bestiaz. Vale? Edo beste bide batetik, hau da, lehen aipatu dituan aukera biak. Horan egiten badugu izango da. Lehenengoari kendu 5 aldiz bigarrena. Vale? Eta horuan nengo dugu. Izango da. Lehenengo ekuazioa modifikatuko dugu, beraz, beste biak bardin geratzen dira. Eta orain, 2 ken 5 minus 3. 5 ken 5, 0. 0 ken 5 aldiz 0, 0. Eta 16 ken 6. Eta hori daukagu ja. Minus 3x berdin 6. Hau da, ametik, aterako dugu x dala 6 zati minus 3, hau da, minus 2. Gero daukagu x gehi berdin 2. Eta gero, x gehi z berdin 4. Bai? Bueno, x-a minus 2 bada, ametik aterako dugu ia, hau da, minus 2 gehi i berdin 2, hau da, i berdin 2 gehi 2, 4. Eta gero, minus 2 gehi z berdin 4 bada, z izango da 4 gehi 2, 6. Beraz, soluzioa izango da x berdin minus 2, i berdin 4, z berdin 6. Zuk aldu zen beste, esanako beste bide batetik, edo errepikatu hau, edo, vale? Hau da, nahiz eta zeroak tartetik egon, eta ekuazio hauetan, ez egon baten bai eta bestian, ba, juten gara igotzen, eta behin lortuta ekuazio baten ez ezagun bakar bat agertzea, ba orrun, ez ezagun hori ordezten dugunean, nun agertuko da, ba, ordezterakoan geratzen dela beste ez ezagun solte bat. Hori kalkulatzen dugu, eta gero, bestera jun, eta kasuetan, bueno, zuzen aldain batera du bestera, ze, ez bat ez bestean ez dago ezi, ez zeta, así que, ez dago arazorik. Bueno, ea honekin moldatzen zaren.